Zetariko zenbatek pentsatu izan du noiz, lindane izan zitekela nere abizena olako zerbait, altxatu eskua tranquilamente. Osa, bale, hortik batzuk, bai, eize politak zareten. Eske, claro, eske paradisuan bizizarie. Eske zuek ez dakizu zer den lindanea. Eske, claro, eske mentzuek Gipuzkoarrek zuen lurra maite duzue. Bizkaian ez bezala. Egon zari inoiz, Sestaon. Basaurin, Barakaldon, egon zarete. Basaurin, Basauri. Osa, horrela oskatu behar da, Bizkaiera horrela oskatzen du, Basauri. Buah, arrasau! Karo, hor badakigu zer den lindanea. Lindanea da pestizida bat. Lindanea da posoi bat. Eta ondo dakigu Bizkaian, ze Bizkaiko zonali industrializatuetan, fabriketetan eta sortzen zen lindanea. Baina, karo, eskemen zuen lurra maite duzue. Osa, aurreko gunean egon nintzen Orion, joan nintzen Oriora, bakarrizketa nukan Orion, joan nintzen bertara, eta, bueno, nahiko goiz iritsi nintzen. Arraroan, nire kasuan goiz iristea, baina goiz iritsi nintzen. Eta esan nintzen, ostia, pasio bat emongo dute metik Oriotik. Mundu guztiak begiratzen ninduen, eta nik esaten, buah, eske ezagutzen naute. Begiratzen ninduten, nindutelako ezagutzen. Eta, karo. Eta esaten nuen, jo, eske hemen Orion jendeak, osea, hemengo jendeak bere lurra maite du, ze polita den dena, eske oso polita da, eske benetan, osea, hemen zuen lurra maite duzu, oriotarrek haien lurra maite dute, haien itxasoa ez. Baina lurra bai, itxasoa ez, nire puta koña. Osea, zeren, 1900 urtean, maiatzaren 14, garren egunean, Orioko herriko barraren aurrean balea agertu zan, eta zaz! Osea, egin zuten azkeneko balea! Sabes, ez dagoela gehiagorik ja. Iritsi zen bale bat eta manterola, laizola, venga! Balea, hiltzera! Hartu trainerak, bai, eskerrik asko. Bai, ni esker. Eta hori, lindanez dela pertsona izena, lehen esan bezala dela pestizida posoi baten izena, merkatutik kendu zuten gainera? Merkatutik kendu zuten. Osea, posoi bat merkatutik kentzeko. Lo que tenía que matar. Merkatutik kendu zuten lindanea eta esan zuten, ostia, zer egingo dugu hemen estokean daukagun lindane guzti honekin. Eta batek esan zuen, bota Ibai Zabalera. Zer da gerta daitekeen gauzari txarrena. Eta mentxe naukazue. Zerrik asko, mi esker. En fin, lindane ez dela pertsona izena. Dala pestizida baten izen komertziala. Eta nik jarri dut izen hori izen artistiko moduan. Zeren nire izena, nire benetazko izena, da... Lotxa moten dit aitortzeak, baina ze hostia esango dizuet. Gaur nire izena esango dizuet, begietara begiratuko zaituztet, eta nire izena zein den aitortuko dizuet. Nire benetazko izena... Anemiren da. Toma nombre aranista! Bai, anemiren, hori da nire benetazko izena, izen horrekin bi aukera baino nituen. Ala izena aldatu, ala jaungoikoa eta lagizarra besarkatu, eta izena aldatu nuen. Por lo que fuera, por lo que fueros. Fina. Asko. Txiste hori hona da, joder, bai. Bai, izen aldatu nuen, ez nazelako jeltzalea, ez da txampuzalea ere. Okupa naizelako eta okupak eta xaboia, normalean hau sarreman txarra izaten dugu. Anemiren Hernandez, hori da nire lehenengo abizena, nire itanen abizena, lehenengo abizena. Eta hau asko gustatzen zaie fasistei, bai fasista espainolistei, bai da beste fasista hoiei ere. Eta asko gustatzen zaie, arpegira botatzea nire abizena. Arpegira botatzen didate nire abizena. Arpegira botatzen didate. Bukake baten egongo bagina bezala, osea... ¿Sabes? Tranqui, ya, badakitzen, no, ez dagoet arazorik nera bizenarekin, baina haiek bai, arazoa daukaten nera bizenarekin. Ez, eta, Hernandez,
Hernández, si te olvides Hernández, tan vasca no serás. Bai. Eta fascista espainolistei asko gustatzen zaibe bai esatea, bueno, hay que poner tu DNI. Hay que poner mi DNI, que poner mi DNI. Apellidos, abizenak. Hortik hasten da, al revés. Apellidos, abizenak. Hernández, unda da nire bigarren abizena. Unda abizen euskalduna da, badakit suajilia dela emoten duela, baina abizen euskalduna. Hernández, unda, nombre, izena, anemiren. Hau ya esan daizu bet, lehen. Nacionalidad. Tremendo pegote de pitxu. Zalantzarik gabe, Euskal Herritarra naiz. Bai, anemiren izena putada nahikoa ez balitz, 35 urte ditut. 35 urte, da super adintxarra. Oso adintxarra. Ez naretzat, Osa, ni de puta madre nago, osa, badakit ez duela moten, 35 urte ditu dela. Badakit ez ez. Eske kutixonek gau pasa asko pairatu izan ditu. Ez da batera adintxarra niretzat, baina nire lagunentzat bai. Zeren, nire lagunak hasi dira ugaltzen. Eta hori nahiko txarra da, baina are okerragoa da. Nigan etortzen direla eta esaten diate. Zaratago egiten dute ez dakit zergatik. Eta zu naizko. Eta ni, ez zara animatuko. ¿Qué dices? Ez, ni de puta koña, ez. Ez alitu zumeak ez dakit zergatik papatean ari den hitz egiten Gipuzkoako doinuagaz, nire lagun honek. Ez dakit zergatik, se ma pegau. Eta ez alitu zumeak gustoko, eta nik noski ez. Nik ez ditut umeak gustoko. Nik gizon helduak gustoko ditut. Ez dute berriz ere galdetzen. Super guai. Eta, bueno, ni oso argi daukat, nien nazela ama izango, ni de puta koña, nien naiz izango ama, baina berri bat dakarkizuet, izeko izango naiz. Ez txalotu. Ez dut esabez egin. Nere nebaren kontua izan da dana, izan ere nebak kontatu zuenean baskari familiar baten, zan zuen, nere neskalaguna, aurdun nago, no seke, aurdun nago, ni joan nintzen a toda hostia farmaziara, eta eskatu nuen biharramuneko pilula, hartu nuen, baina ez du errela funtzionatzen. Esan, bada esbarbaz el vecino beaz pelar, bada espada ere. Eta hori esan zuen ebak, eta amak behiratu ninduen, eta... Ez dakizu hostia gertatzen den zarata horrekin, baina modan jarri da, o jo que se. Ai, izeko ane! Ai, eta ni zer, ama, zer? Ke pasa, zer? Ai, txikitxua hartzen duzunean, nik zer hartu behar izango dudala? Nik? Ama ikusi duzu nola aukadan telefonoaren pantalla? Egunean zazpi biderrez edortzen zaidala? Ai, izeko bane, zaindu behar izango duz, nik? Zaindu? Nik? Osa, nik ez dakit jandola helarazi nire familiari, enaizela bat ere pertsona egokia orokorrean. Baina umeak zaintzeko are gitxiago. Hau kontatu nion behin lagun bati, oso lagun oso hipia den lagun bat daukat. Eta esan nion, jode, amak esan diala, nire biloba nik zaindu berri izango dela. Eta, klaro, badakizu, umeak guztion artean zaindu behar dira. Ez gilipollas. Eta, guztion artean, tribuak, umeak tribuak zaindu behar ditu, tribuak. ¿Cómo que tribuak? Tia, que eres de Portugalete, ¿cómo que tribuak? Mesedez. Tribuak zaindu behar ditu, guztion artean zaindu behar dira, guztion artean zaindu behar baldin badira. Zergatik ez dugu guztion artean hartzen umeak izatearen erabakia? Ez, asamladak erabaki du. Pertsita.
Eskerrik asko, esker. Eta nik ez dakit jandola hilarazin dela familiari benetan oso pertsona hartaburua, desegokia, ez dakit, desastre hutsa naizela. Osa, ni Baskari familia derretara askotan gau pasan joaten naiz, ez dakit zer den egin behar duen urrengo gauzaia turulo batekin joatea, jo que seia, tio, benetan, osa, nire gurasoek badakite, nik ezin dudala eze zaindu. Osa, ez da nire gauzak ezin ditut zaindu ere. Osa, indala gitxi, nire txirrindula lapurtu zidaten, nik neuk ordaindutako nire lehenengo txirrindula maitea, sabes, nire diruarekin ordaindutakoa, nire potxolaren izerdiarekin lortutako, diruarekin ordaindutako nire lehenengo txirrindula, lapurtu zidaten desastrotxa naizelako, eta gurasoak badakite. Osa, behin hartu nuen txirrindula, jeitsi nintzen zazpikaleetara, Bilboko Balezarrera, jeitsi nintzen, sartu nintzen taberna batera, moskortzera, txerrendula kanpoan utzi nuen, kateatu gabe. Etorri zan tipo bat eta lapurtu zidan. Osea, tio, neri usten bali madiazu ume bat, hartze dut umea, gestenaz Bilboko Aldezarrera, sartzen az taberna baten, moskortzera, usten dut umea kanpoan, kateatu gabe. Etortzen da paiz bat, eta eroaten du, tio! Txistes de peraztia, Eskerrik asko, ze jatorrak zareten benetan. En fin, hori, patriarkatuak sartu digu emakume hori buruan, zaintzaileak garela eta zaindu behar dugula, eta una puta mierda! Ez, baina hori patriarkatuari datorkio de puta madre. Ez, guri buruan sartzea hori bagu zaintzaileak garela, zaintza gustoko dugula, eta ez, naskagarria da. Patriarkatuak beste gauza bat sartu izan digu emakume hori buruan. Eta patriarkatuak matxismoa, osa, donok dakigu matxismoa ikaragarri txarra dela. Zeren matxismoak hiltzen gaitu. Baina matxismoak hiltzeaz aparte, beste gauza okerrago bat egiten digu emakume hori. Matxismoak hiltzen gaitu, baina matxismoak idorreria sortzen du. Idorreria, badakizu zer den hori? Idorreria da estreñimiento. Badakit justo kontrakoa dela emoten duela. Eski izena gaizki jarrita dago euskaraz, tio. Idorreria, hoi, parkatu, eski idorreriarekin nabil, komunera noa, oza, parkatu. Oza, eski atzo mexikano baten afaldune ban, eta idorreriarekin nabil. Oza, eski emoten du justo kontrakoa, no? Idorreria, gaizki jarrita dago izena. Idorreria da estreñimiento. Matxismoak idorreria sortzen du. Zergatik? Joder, matxismoak emakume hoi buruan sartu digulako kukiak eta finak izan bar garela. Eta badakizu emakume kukiek eta finek ez dituzte gauzatxo besatxiginak egiten. Orden, karo, ni igual kaletik nabil, jo que se, kaletik, ni nabile moduan, ez dakit nabilbitzan izan kaletik, no sé. Horrela, no sé. Estaba flamenca ese día. Ez, horrela, kaletik nabil eta zatu, hostia, kaka egiteko gogoak ditut. No, karo, ez dut kakarik egingo. Taberna horretako komun publiko horretan. Zeren kaka egiten malima dut. Usain egongo da. Eta modu horretan, mundu guztiak jakingo du. Liserika eta aparatu funtzional bat daukadala. Oh, begira, hortik doa Ane Lindane. Bere bipedismoarekin. Bere atzlodio ponibleekin. Eta bere liserik eta aparatu funtzionalarekin. Nork esango zuen ba, Ane Lindane, homo sapiens bat dela zelako lotxa! Eskerrik asko. Eta orduan gogoak aguantatzen ditugu. Eta horrek, gogoak aguantatzeak, sortzen digu idorreria kronikoa. Baina, karo, ni igual sartzen azenean komun publiko baten, atea ireki eta... Ja usaina dagoenean! Esto negargura eragiten dizun usain zoragarri hori. En plan, tio, jo que se, amoniako usaintzen duzunean. Usain hori, esate duzula. Hemen bai, zeren
inork nabarituko du. Zenbat kaka usaina aportatu diodan nik. Guzti honi. Ez da nabarituko. Eta, karo, nik hori usaintzen dut eta uzkia irekitzen zait. Niretzat, ez ezagun baten kaka usaina popper esnifatzea bezalakoa da. Niretzat, ez ezagun baten kaka usaina askatasunaren usaina da. Inoiz egon zaria Madrilen? Libertad! Usaindu Madril, usaindu! Buah, hemen bai, hemen kaka egin dezakegu. Buah, udatokia. Bai, joder, bai, ostia. Hori sartu dugu patriarkatuak buruan, ezin dugula kakarik egin. Eta badakizue, zeren beldur den patriarkatuak, zeri bion beldur matxista batek, zango zuen, gure titien beldur dira, los cojones, ez. Ez dakitzen bat gizon dauden hemen, gizon cis, hetero. Divina, zu ez tozu balio. Ez zara hetero. Sentitzen dut. Ai, ke pena. Ba, esperimento txiki bat egingo dugu, bale? Osa, ez dakitzen bat dauden, baina estatistikoki baten bat izango da matxirulo puta mierda bat. Estatistikoki horrela da. Ni ez. Ja, bale. Inork ez du ies egin. Ikusten? Ez dira gure titien beldur. Badakizu ez eren beldur diren? Navajazo! Esprayazo, navajazo! Bi gauz horien beldur dira, ya lo creo. Baina, iraultza iristear dago. Orain, a menos cuarto, aproximadamente. Eta iraultza feminista izango da, ala ez da izango. Bale, bai, hau danok dakigu. Baina iraultza feminista kakarekin izango da, ala ez da izango. Hainbeste urte luzeetan guri purdietan gordetzen egon izan garen kaka guzti hori hartuko dugu zuzenean gure eskuekin eta bueltan botako diegu matxirulo guztiei. Eroriko zaie kaka zaparrada bat. Ahoa kakaz beteta dutelarik. Zango dutela, feminista. Eta duke zango dugu. Bai. Zeren Emma Goldmanek esan zuen moduan. Ezin badut, kakarik egin, ez da nire iraultza eskerrik asko Donosti!